Bideo honetan 29. orrialdeko 18. ariketa egingo dugu. Dino biderkatu eta simplifikatu. Erroen arteko biderketak egiteko bi modutara egin daikeguz. Bata, berreketen bitartez, berreketak erabiliz, berreketak, eta hemen berreketen propietateak erabiliko duguz beste barik. Eta bestea izango da erroen bitartez. Erroen bitartez, erroen propietateak erabiltzen badugu, biderketetan zer jakin behar dugu? Errotzaileak bardinak izan behar direla. Hau garrantzitsua. Errotzaileak bardinak izan behar dira. Zer gertatzen da ez badira berdinak? Adibidez, bigarren apartado honetan bezala? Bardindu beharko dugu zala. Errotzaile komuna ipini beharko dugu. Errotzaile komuna. Eta hori zer da? Errotzaile guztien MKTA. MKTA bilatuko dugu, eta MKT hori edo errotzaile komun hori bilatzen dugunean, erro baliokideak atera beharko duguz. Erro baliokideak. Beraz, hau ez ahaztu. Biderketak egiteko errotzaileak bardinak esan behar direla. Ez badira, errotzaile komuna eta erro baliokidea aterako dugu zala. Hasten gara lehenengoarekin. Bi eratara egingo dugu apartado guztiak. Lehenengo, berreketa bezala. Berreketa lez, ipintzen dugu bi berbat biren, bider iru berbat biren, bider sei berbat biren. Berreketen arteko biderketa eta berretzaileak berdinak dira. Beraz daukaguna da berrekizunen arteko biderketa. Bi bider iru bider sei guztia berbat biren. Hau izango litzateke 36 berbat biren, eta erroa bihurtu daikegu, erro 36. Kasu honetan, 6. Erroak erabiltzen badoguz, esan dugu errotzailea bardina izan behar da. Kasu honetan, guztietan erro berdina da. Errotzailea berdina da, 2. Beraz, sartu daikeguz errokizun. Behin errotzaileak berdinak direnean, sartu daikeguz errokizun guztiak erroaren barruan. Beraz, erro, 2, bider iru, bider 6, kasu honetan, erro 36, eta beraz, 6. Bardin emoten dau. Goazen bigarrenagaz. Hasiko gara berreketen propietateekin. Beraz, A berbat biren, bider A ber laueren, bider A berbat laurden. Kasu honetan daukaguna da hiru berreketen arteko biderketa eta berrekizunak bardinak dira. Beraz, egingo dugu berretzailen arteko batuketa. A ber bat biren, gehi, laueren, gehi, bat bosten. Zatikin arteko batuketa, MKTA bi hiru eta lauren artean, izango da 12, 12 zati bi 6, 12 zati iru lau bider lau 16, eta 12 zati lau iru. Beraz, emaitza izango da, A ber 25 12ren. Eta erro bezala ipintzen badugu, izango da, 12 erro, A ber 25. Simplifikatzen badugu, berretzailea handiagoa denez errotzailea baino, egiten duguna da 25 zati 12 bi eta ondarra bat. Beraz, bi kanpoan, bat barruan. Beraz, akarratu, 12 erro, A. Hau izan da berreketen bitartez. Egiten badugu ariketa berdina erroen bitartez, esan dugu errotzaileak bardinak esan behar direla. Bi hiru eta lauren artean errotzailea 12. 12, 12 eta 12. Orain erro baliokideak. 12 zati bi 6, beraz A ber 6, 12 zati iru lau, beraz A ber lau, ber lau, eta 12 zati lau iru, A ber iru. Errotzaile berdinak izan ezkero, sartzen dugu errokizunak erro berdinean, A ber 6, A ber 16, A ber iru, eta orain berretzailen arteko batuketa. 12 erro, A ber 25, eta lehengo kasuan
egoera berdinean gaoz, beraz emaitza, izango zen 25 zati 12 bi kanpoan eta bat barruan. Azken apartadu hau be, bi modutara egingo dugu. Lehenengo, berreketen bitartez, beraz izango zen a ber minus bat biren, bider a ber minus iru eren, bider a ber bost seiren. Bigarren hau, simplifikatu daikegu, a ber minus bat biren, bider a ber minus bat, bider a ber bost seiren. Berreketen arteko biderketa, berrekizunak bardinak direnez, berretzailen arteko batuketa. Minus bat biren, gehi minus bat, gehi bost seiren. Izendatzaile komuna ipintzen badugu 12, 12 zati bi sei, beraz minus 6, minus 12 gehi 10, eta hauze izango litzateke a ber minus 8 12ren. Simplifikatzen badugu zatikia, a ber minus bi eren. Eta arain ja, ipintzen dugu erro bezala. Orduen, hau izango litzateke errotzailea 3 erro a ber minus bi. Berretzaile negatibo denean, izendatzailean egiten dugu alderantzizko berreketa, orduen 3 erro bat zati a ber bi. Edo nahi izan ezkero, ipindekegu be, bat zatia ber bi. Erro bezala, erroen propietateak erabiltzen badoguz, badakigu biderketa egiteko errotzaileak bardinak esan behar dira. Beraz, 2, 3 eta 6ren artean, 6. Sartzen dugu jadana erro batean, 6 zati bi 3, a ber minus bat, ber 3. Urrengoa, 6 zati 3, bi, beraz a ber minus 3, ber bi. Eta hau berdina ez da aldatu, a ber bost. Hau garatu egiten badugu, a ber minus 3, a ber minus 6, a ber bost, eta hau izango litzateke 6 erro, orain berretzen arteko batuketa, minus 3, ken 6 minus bederatzi, gehi bost, minus lau. A ber minus lau, orain bi modutara. Edo simplifikatzen dugu ja jarraian, gogoratu azkenean berretzailea eta errotzaileen artean, hau da berreketalez idazten badugu, hau da berretzailea, eta hau simplifikatu aldugu. Gogoratu ipintzen badugu berreketalez, izango zen minus lau seiren, eta hori simplifikatu aldugu. Batzuk behar bada, emetik ja ikusten duzue jarraian, simplifikatu aldala, eta beste batzuk igual ipinten duzue berreketalez, eta orduen zatikia simplifikatzen duzue. Dena den, hau izango zen a ber minus bi eren, edo bestela, erroaren bitartez ja minus lau seiren, edo 3 erro a ber minus bi. Azkenean, berretzaile negatibo, positibo ipinen nahi badugu, 3 erro bat zati a ber bi.